Egunon eta ongi etorri Donostiako zinemaldira. Urtero bezala, hementxe gaude Belodromoan, ikastetxeak Belodromoan ekimen honekin, zinemaldiari esker, Euskadiko Filmotekari esker, eta nola ez, Donostia International Physics Center ikerketa zentroari esker. Zelako oihartzuna dagoen armaietan. Eskerrik asko. Bueno, ongi etorri guztioi eta egunon eta ongi etorri guztioi Donostiako zinemaldira. Ikusten hau zuen ni hemen, aurkez lanetan, baina nirekin hemen beste norbait falta da. Ja dagoeneko ohitura bihurtu den beste kide bat falta dut hemen. Uste dut badakizuela norretaz ari naizen, ez da? Deituko aldiogu denok batera. 1, 2, eta 3, Piper! Salosa parada bat, mesedez Piperrentzat. Kaixo, Piper. Kaixo Belodromoa. Kaixo, Piper. Uste nun lotxatuta zentozela. Bueno, hemen gaude berriz ere, Piper, zineaz eta zientziaz disfrutatzeko eta elkarrekin ustartuz ondo pasatzeko, Piper. Bai, gaitz, zinea eta zientzia. Badakizue Donostia benetako zientzia iria dela, ezta? Bai, Donostia zinema iria izateaz gain, Donostia zientzia iria ere bada, ikerketa zentroz beteta dago, eta zientzialariz beteta dago. Ezagutu nahi alduzue Donostia International Physics Center ikerketa zentroa? Aurrera bideoa! Egia esan harrigarria da Donostian egiten den zientzia guztia, eta laizter gainera hemendik gutxira albiste potolo bat ere iritsiko daola, albiste notizia boom bat izango daolako gertakari garrantzitsu bat gertatuko delako, ez da, Piper? Bai, ordenagailu kuantiko bat izango dugu. Bueno, esan behar dizuet, mundu osoan horrelako 3 ordenagailu kuantiko daudela, eta hoietako bat Euskal Herrian, hementxe Donostian egongo da, seguru aurkikuntza bereziak eta ederrak egiteko gai izango dela. Aizu eta, Piper, zuri zertarako erabiltza gustatuko litzaizuke ordenagailu kuantiko hau? Aukera eta maiesinak dira. Adibidez, gure basoetako bizidunak ezagutu eta ekertzeko erabili dezakegu. Ia, ze ideia ona, egia esan. Eta basoetaz ari garela eta, esan behar dizuet, gaur ikusiko dugun pelikula, Totoro auzokidea izango dela. Japoniako pelikula bat da, hola klasiko bihurtu den pelikula bat gainera. Familia bat, basoan dagoen etxe batetara bizitzera joango da, eta bertan naturarekin kontaktuan lagun berri zoragarriak egingo dituzte. Bai, basoaren bihotza ezagutuko dute, Totoro. Bueno. Zelako energia gutxikin bota duzun, Piper, ia. Totoro! Samarko zenuke, ez da? Ui, ara? Ez gaitezen aurreratu, beira, baina basoetaz, lasai, hemen dago Piper, ez da mugituko, lasai, hementxe dago Piper. Basoetaz ari garela eta, nik zuen adina neukanean, lagun bat neukan, ni ondarrutarra naiz, da ondarrun lagun bat neukan, gelakidea, eta horrez gain laguna. Naia Gartzia Bengoetxea deitzen da. Eta bera gaur egun biologoa da, eta basoetaz daki pila bat. Berarekin konektatuko dugu. Ados, ea konektatu dezagun Naiarekin. Txau! Kaixo lagunak, Naia naiz, biologoa eta nire lana basoak ikertzea da. Horretarako, lurzoruan gertatzen diren fenomenoak aztertzen ditut. Bai, zapaltzen dugun lurzoru hori ikertzen dut. Gure ikerketa zentroak Neiker du izena. Nekazaritza, abeltzaintza eta basogintza hobetzeko ikerketa zientifikoak egiten ditugu.
Eta oraintxe bertan, gure laborategietako batean nago, zuhaitzez inguratuta. Ze harrigarria, naia, ze harrigarria. Mira, lanbide polita duzu, eta nola bukatu duzu guzti honetan, ba? Jaiu gaitz, zuk badakizu txikitatik izan duela jakimin handia. Ba bai. Txikitan, ondarrun, nire amumaren balkoitik itsasoari begira egoten nintzen. Nor biziko ote da horrazpian, pentsatzen nuen nire baitan. Eta itsas biologoa izatea pentsatu nuen. Unibertsitatean nengoela, antxoa babesteko astiko ikerlarien kanpaina batean, 10 egun pasatu nituen barku batean. Zeharo mareatuta. Hanka lurrean jarri orduko argi izan nuen. Urrazpian ez, hobe lurrazpian bizi diren eta arduratzen banaiz. Ze historio polita naia harrigarria, eta zergatik da basoaren lurrazpia horren interesgarria ba? Lurrazpian ekosistema oso bat dago elkarlanean basoa sustengatzen duena. Satorrak, xixareak, miriapodoak, bakterioak eta onddoak bizi dira bertan. Basoko lurzorua esponja bat bezalakoa da eta euriura xurgatu eta mantendu egiten du zuhaitzek bertatik edateko. Etorren nirekin, goazen basoa azpitik nolakoa den ikustera, goazen? Goazen ba. Ia ba, nora garamatzan nahiak, ara? Eta zer da hor ikusten den hori, zer da? Ba, hemen ikusten duguna zuhaitzen sustraiak dira. Odi hauetatik jaten eta edaten dute zuhaitzek. 2 sustrai mota ditugu. Potoloak eta sakonak zuhaitza zutik mantentzen dute lurrari eutsiz. Eta aldeetara zabaltzen diren finago hauek elikagaiak inguruarekin trukatzen dituzte. Eta beste zuhaitzekin komunikatzen dira. Zexatezu, baina zuhaitzek euren artean hitz egiten dute ala? Harrigarria, pixkat. Hitz egin ez, baina inguruarekin komunikatzen dira. Nola? Ba, lurrazpitik. Zuhaitzen sustraiak mikorriza izeneko onddo berezi batzuei lotuta daude. Sare, zuri, fin eta amaigabeak dira. Autopistetan autoak bezala, mikorrizek elikagaiak mugitzen dituzte, zuhaitz batetik bestera. Lurrazpiko kimika da. Eta horrazpian jakina milioika espezie daude oraindik ezagutzen ez ditugunak, izan ere misterios josita dagoelako lurrazpia. Momentutxu bat. Ui, telefono deia edo igual, ez dakit. Zer da, oi? Goiaraka da lurzoru bat hartzen duzunean, hemen organismo bizi gehiago dago lurra planetan pertsonak baino. Imaginatu ze txikiak diren. Baina ez ditugu oraindik guztiak ezagutzen. Horietako 1% gutxi gora bera kultiba dezakegu laborategian. Pentsa zenbat espezie dauden oraindik deskubritzeko. Bueno, guk ere biologo izan nahi dugu, ez da, Biper? Mira, basora goazenean, kontu zer hori gabe, naia? Bale, eskerrak. Naia, non dago naia? Mentxe. Naia, esaten nahi nintzen, basora goazenean, zerri erreparatu beharko genioke jakiteko, basoa osasuntsu dagoela. Begiratu zuhaitzak. Espezie desberdin asko badaude, eta adin desberdinetakoak, txikiak, handiak badira, oso seinale ona da. Basoak dibertsitatea behar du indartsu egoteko. Zuhaitza gainera, bizidun askoren etxe dira. Adar lehorrak dituzte, kategoriantzat etxe izan daiteke. Zuloak daude, okilentzat etxe izan daitezke. Begiratu ondo. Ze interesgarria, eta ze gehiago? Sasiak dauden ala ez, basoko belartxarrak dirudite, baina guztiz kontrakoa. Sasi eta sastraken azpian, zuhaixka berriak babesean azten dira orkatz eta oreinek ezin dituztelako ainerraz jan. Ez nuen inoiz pentsatuko sasiak horrein beharrezkoak zirenik egizan ziztada batzuk ere ematen dituzte eta ze gehiago naia, ez dakit? Egurria. Egurria? Egurria ere zaborra dirudi ezta? Bai, pixka bat, bai. Eta ez, organismo askorentzat bizitoki eta elikagai bilakatzen dira. Hemen barea daukagu. Zuhaitz batzuk zutik jarraitzen dute hil ondoren ere, eta arranoen pausaleku izaten dira eizarako, dena ondo ikusteko. Izugarria da kontatzen aritzaren guztia, beira, desiatzenago basora joateko kontatu diguzun honek? Bai, ez galdu aukera, basoaren lasaitasuna eta pakea sentitzeko. Jakina. Pentsa, Japonen medikuek erremedio gisa gomendatzen diete gaixoei. Hartu denbora, haizea azalean sentitzeko. Fijatu gauza txikietan, loreak, zuhaitzen azala, bertako soinu eta usai bereziak, adibidez, eurite baten ondorengo lur usaia. Hori bai, lurrin zoragarria. Orain, lanean jarraitu behar dut, nire lankidekin batera zain ditut eta. Lagunok,
ez galdu aukera naturaz gozatzeko, bale? Laister arte, agur belodromoa! Agur, Naia, agur eta eskerrik asko. Wow, ze interesgarria, ez da, Piper? Gaitz, esan nizun. Izaki ikustezin ezin urratua bizi garela, ez da nire imaginazioa. Ez da zure imaginazioa, ez, Piper, ez da zure imaginazioa, eta baina zientziari esker mundu ikustezin horiek ezagutuz goaz pixkanaka, eta gainera, behar bada zuen artean etorkizuneko zientzalari desentere egongo dira. Eta, aizu, Piper, kontatu diguzu gaurko pelikulari buruzko zeo zer gehiago? Noski, pelikula honetan Japoniara bidaiatuko dugu. Bai, Japoniara bidaiatuko dugu, eta bertako kulturak naturarekin duen miresmena ere ezagutuko dugu. Nolakoak dira, ba? Japoniako basoak urte sasoi honetan, Piper? Kolorez beteak, hostoak galdu eta basoak pizkanaka loatzen du udaberria iritsi arte. Eta udaberrian gerezi ondoen jaiotzere ospatzen dute. Bueno, hori bai, ospakizun ederra eta polita gaina. Japonian bezala, guk ere urtaroekin, ospakizun ezberdinak egiten dugu. Beira, udaberrian lurra esnatzeko, makiarekin lurra jo, eta Santa Ageda, kantatzen dugu Santa Ageda bezpera, nola da? Santa Ageda bezpera dugu. Oso ondo, hortxe utziko dugu. Baina, udazkena dator orain, astelenean, sartuko gara udazkenean, eta lurra lokartzen ari da, pixkanaka, Piper. Baina Totoro ez, Totoro esnatukoz dugu? Nahi alduzu Totoro esnatzea? Beira, Santa Agedan esaten genuen makiarekin egiten genuela, gu gaur makiarik ez daukagu, baina hanka ederrak baditugu eta ingo dugu. Bat, bi, Totoro, ea ba. Bat, bi, Totoro! Bat, bi, Totoro! Baina, esan dugu, guri, gustatzen zaizkigula, ohiturak mantentzea, Santa Ageda bezala, eta guk hemen belodroman badaukagu ohitura bat, ezin duguna astu eta pasatzen utzi. Ez entzune, Prest, bale? Piper prest dago, ni prest nago, eta suposatzen dut, zuek ere prest egongo zinatekela, hemen belodromoan daukagun ohitura honi jarraitzeko. Bat, bi, eta hiru, musika! Gangnam Style. Gangnam Style. Oppan Gangnam Style. Gangnam Style. Oppan Gangnam Style. Orain bai, lagunok, orain bai, nik uste dut guzti honekin Totoro esnatuko zela, ez da, Piper honekin Totoro esnatuko zela. Beraz, lagunok, disfrutatu gaurko pelikulaz. Gero arte! Ara, agur, Piper, gero arte!